Bai, azken urtetan zabaldu dira gure gizartean droge berrien kontsumo. Batzuk berria berez, sintetizatu berriak, eta beste batzuk berriz izango genuke droga emergentea direla. Hau da, beste herrialdetan edo beste lurraldetan aspaldi erabili direla, baina orain gure gugana heldu direla. Odan iritzaldian helburua izan da apur bat laburki azaltzea ze motako sustantzia diren, droga berri horien kokatzen direnak, ze eraginak dituzte kontsumitzaileengan eta bereziki zeintzu dira haien kontsumarekin lotutako arriskuak. Hori da azken finean arazo nagusia kontsumitzaileentzat.